pobres que se han caído. Mira las casitas de aquí, pobres. Aquí está todo el mundo. Por favor, que no corra nadie con los críos. Me sé de sumir antes de que se vi, chico. ¡Vamos!
está roto todo ya otra vez. Bueno, oraingo gurekin hemen Jesus Mari Zabaleta. Bueno, karrera honen organizadori edo zenbat jente korritzen dabe gaur egun? Hemen ikastolen artean korrita da 5 ume. Ikastola bostetik. Etorri zenak izen diez, ikastola Guzkebegi, Zeberaltu ikastola, Larramendi, Andramari Zornotzakoa, Zorroza, Gobelaz, da Ander denokoan, na laurokoak. Eta bueno, hau dana organizatzeko bihar asko egin bizue. Bai, nikoa lana da hemen gaus ikastolak bustien artean itxu batzarrak eta organizatu da itxu 6 cross ikastolen artekoak. Eta bosa itxi zuke gustatzen zaizulako edo sai itxi itxu zure organizatu. Bai, hemen promozio asko da ikastola bustien artean crossak egiteko eta gero atletismorako bai. Da, bueno, Gernikako ikastolaren Zeberaltuen ikastolako promesa onak badauz, korserako? Bai, uste dut,
Benjaminek eta Nalebinetan mutila hona dozena eta neskape bai. Bueno, ba, sorte hona izan duzula da, bueno, aurrera. Bai, eskarrezko zeu eri. Andramari ikastolakoa baita ere.
Arratik ez dolakoa, urtu bai. Hirugarren, Jokin Urrutia, Laramendik ez dolakoa. Laugarren, Iker Badiola, Zeber Altubik ez dolakoa. Eta bosgarren, Ibon Martinez, Iguzkidegi ez dolakoa. Ba, gurekin hemen saioa legarreta, gaurko irabazlea, zelan ikusi du, zelan ikusi zu gaurko karrerie? Ba, errez. Errez irabazizu? Bai. Zen bale denpora inozu? Estekitz. Estekizu, ba, gutxi gora bera. Bigarren. Abar minuto, gehi minuto. Gitzi hau. Gitzi hau. Bueno, ba, sorri jona da, horrela. Bueno, ze postu egin zu gaurko karrerien? Ba, hirugarrena, hirugarrena. Da, bueno, gatxi zen da karrerien, gatxa izen da karrerien? Ba, lehenengotan, ba, purtsu begatxa, baina gero hartu du ritmoa eta, bueno, hobeago izan da. Zelako rekorridoa da, zenbat metro itxen duzu, eh? Ezakit, ez diat esan. Da, bueno, irabazleari noiz irabaziko txasu da? Ez, irabazlea da nire klasekoa. Bai, ba, zui hirugarrena izen zara ezta? Bai, eta ba, ez, asko korrika egiten du eta ba, ez dakit. Bueno, ba, ia, entrenamento asko da aurrera. Bale, eskerik asko. Agur, bai. Eta bosgarren, Nayara Aio, laurokoa. Zorintza, hirugarren gelditxu dena, bere domina hartzeko. Igo, bate! No me saques a mi, eh? Zorintza, mesedez! Ia, hau entzatere, txalo gara bat! Txus! Egon honeri, bera no zabade! Horrengoan, infantilak, mutilak. Lehenengo, Julen aurtenetze, lauro! Venga, bera! Ba, ez adora, izena zela, zein zela duzu? Baina baztertxa. Da, bueno, asko egozte dutxu gaurko karreri irabazi? Ba, karrera guztiak ez dut aztez ni. Eh? Karrera guztiak eta kantxetan az. Bo, kantxe, baina kontrari jo, gore gerra gehiago montxu edo... Ba, antxeran, danetan. Eh? Ba, gara asko amoztie. Bueno, ba, eta... Bo, karrera guztietan itxe zuelako postu honak edo gaur gehizin zu suerte honak? Karrera gaizunetan itxe postu honak. Bueno, ba, segi Holanda aurrera, Barcelona daño. Eskerrik asko. Txalo gara bat honeri, koñik azolako berezi.
barek agurra, eta datorren ingantean badakizue, ikastola gobera zen izango dena krosa. Eskarrik asko da nori, eta urren goberte. Bueno, lehen gurekin, txilindro, bueno, lehen kotarro, lehen organizadori edo, zelan izen da gorko karrerie? Gorko karrerie, krosan karrerak? Bueno, karrerak, badara guia irugarrena, lehenengo izen zan zorrotzan, bigarra galdakagun, da irugarren garriniken. Urduan, ondo doaz, bosteun, izi bosteun hume korridu dabe, laurun de laro eta zazpi konkretuki, eta, bueno, politxo. Da Gernikako ikastolako umiek ezelako, bueno, nivela osako egin. Bueno, nivela Gernikako ikastolak ba nahiko ona, ez? Lehenengo karreran ba bigarren karreran lehenengo eta bueno, hiru lau karrera irabazi ditugu eta bueno. Politxo. Ba, zelan itzen zola ikastolan artean dago liga bat edo zelan dago. Ba, bai, da ikastolan artean zazpi cross, finala Mungizan izango da datorren hilaren 18, bai. Finala izango da Mungizan, Da orden datorren domekan gobelaragoaz eta aurrengo amuzkizera, en fin. Da, holan, Gernikako ikastolako, bueno, umien artien, holako favorito talde batzuk neskak eta mutilien artien? Bueno, badau, mutilien artien, segun ze edade, badekogu ekipo honak, bainat Bastarretxea eta beren ekipoa oso ona da, ja, ba, amaika urte, ekipo ona die. Eta neskan artien ikusten da saio Alegarreta, hau Arrobarrena, da en fin, Aloña, da beste batzu ba nahiko ondo datozela. Oin, neska ba ikusten da ba portxubeten zelan neusidoa zen ba itxitzen da beu deportiez. Bueno, ba suerte nada jarritu alako afizinio gaz da, bueno, ia Barcelona da batzuko duzu baten bat. Barcelona ez da, baina agurren gora, ziur baiet. Bueno, ba, agur.